Nik uste sare sozialen aizen dela, pues, kriston desfasie. Eta azkenin, ez dakit, hain txikitatik erabiltzie sare sozialak indebe, dana, sentimendu danak eta potentziatzie, eta hori nik uste izan dela, como, dana desfasie. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Identitatea, nortzara. Kaixo, ongi etorri guztioi. Ongi etorri gurera. Eta gaur, mugarririk ez duen pilare bat ikutzagoaz, eta zein identitatearen eraikiera. Eta hori, Telmo, noiz ematen da? Normalean, nerabezaroan, azte gara hori eraikitzen, ez? Nerabezaroa definitu dezakegu, urtzaro eta helduaro tarte horretan dagoen epealdia, baina badakizue saio honetan, programa honetan, aratago joatea dugula gustuko, eta beraz, nerabezaroan, aipatu behar dugu, eraikiera sutsu baten gaudela, bai autoestimu, identitate eta balorei daukionez, ez da Maitane? Bai, zuko entxortan esan duzu, eraikiera eta zerbait eraikitzeko askotan zer egin behar dugu, beste zerbait deseraiki. Eta hori da, azkenean, krisialdi garaia da, dolu garaia eta adaptazio fase bat, aurri izatetik eta nere ingurukoa gehien bat, nere etxekoen berdina izatetik, ni naizen hori izatera. Eta hortarako puskatzeko zati bat eta beste bat eraikitzeko krisialdi bat egon barra dauka, bai ala bai. Hori da, krisi hitza esaten ari dena azkenean da, gauza baten amaiera ematen dela, eta beste baten hasiera. Bai, eta hasiera hortarako ulertzeko zuek pixkat identitatea, hitza oso zabala eta zaila da askotan, identitatea da, konparatu etxe baten eraikerarekin. Gu bakoitza etxe bat gera, eta nerabe bat da obratan dagoen etxe bat. Eta gaur egun helduok zer egiten dugu obra honetan, superbisatu beharrean eta limiteak jartzen egon beharrean, ze hori bai da gure lana, askotan obra hontan lanean hasten gea eta guk nahi degun etxea sortzen hasten gea gure seme-alabengan. Eta hori azkenen beraientzako kezkagarria edo larria izan daiteke ez dieku uzten izaten nahi duten etxe hori. Eta espektatiba altua jartzen dizkiegu, txalet ba nahi dute izatea, eta gu hasten gea beraien txalet hori eraikitzen. Eta ez dauka zer ikusia askotan horrekin, eta utzi bar dugu beraiek eraikitzen, eta gu supervisio lanean. Hori da, helburua ez da txalet bat izatea, luxuzko etxe bat, baizik eta beraiek hautatu duten etxea izatea, eta hortarako ziurrenek etxe desente bisitatu beharko dute, ez? Eta egiten dute, noski, gero beraiena aukeratu eta eraiki ahal izateko. Bai, eta eraikiera horretan paret asko bota barko dira, beste batzu jarri barko dira, hasiko gea, berriro, baina hori ez da txarra, berez nahi degun hortara edo naizen hori aurkitu arte, hori kasi hiltzen gean artean egiten dugun lan bada, eraikitzen. Eta hemen gauza garrantzitsua, askotan helduok egiten duguna da, gure etxea gu propio, ez? Jarraitu beharrean, gure eraikieran, guk egin beharrean, gure seme-alabek nahi duten etxe hori egiten dugu gurea izatea. Ez da nik eraikin, ni ez naiz futbolista izan, basaiatuko naiz nire semea futbolista izaten. Ez, zuenera bakoitza berera. Eta justu egiten dugu, guri gustatu etzaiguna, ez? Guri ez digute agian utzi, gure etxe propio hori eraikitzen, gu nahi genuen bezala etxe, eta gaude, nahi ez dugun etxe baten baitan, eta hori ez gertatzeko, ez? Gure txikiari, saiatzen gara gidatzen, nola bait, beste norabide baten, baino ez gara konturatzen, berdina egiten ari garela, ez? Bere etxe propioa ere egiten ez uzten, naiz eta helburu edo kontzientzia onenarekin egin. Eta hor askotan, Telmo, obrako supervisore bezala gaudenean helduok ze efektu egiten diegu? Efektu horrek du izena Pygmalion efektua, bai, gure aurreiritziek eta pentsaerek eragin zuzena dute gure txikiengan. Bai, irakasleen partetik edo gurasoen partetik, behin eta berrir mezu bera botatzen diogunean, azkenean mezu horrek baldintzatuko du neurri handi baten bere jarduna, txikiaren jarduna. Hau da, ni irakasle bezala, ari banatzaio, eguna joan, eguna etorri, zetxarra zaren matematiketan, ez duzu gaindituko, ez duzu aukerarik izango bideo hontatik, naiz eta horrela ez izan, nolabait eragina izango du ume horren garapenean. Eta
agian joango da pixkanaka hori sinisten eta ondorioz hori burutzen. Hau da, ez ditu gaitasun horiek landuko, ez? Eta berdin, nik uste dut Maitane, etxe eta testu inguruan. Era zuek imaginatu etxe bat sortu nahi dezuenean eta une oro superbisatzen nahi den pertsona horrek esango balizue etxe hori hortan gezkizoaz, hori ezin du horrela izan, etzea horrela eraikiko, edo etzea zuk uste ezuna izango. Nola, naiz eta obrako langierik hoberena izan, horrek kondizionatuko du bai ala bai, eta kontu zeguk askotan esaten diegu, ahoz bai, zuek aldezue, eta egin behar dezuena, eta zuen ametsa jarraitu, baino pentsakeratan kontrakoa sinisten balimadet, berei iristen zaiena da, gu pentsatzen ari geana, eta ez esaten ari garena. Así que kontuz askotan nola proiektatzen dugu bereiengan. Bai, dena den, nik uste dut, ondo dagoela identitatearen inguruan hitz egitea, gure nerabeen identitatearen inguruan hitz egitea, baina are eta hobeagoa dela, beraiei entzutea horren inguruan mintzotzen, ez? Bai, hori da, eta hortarako, Telmotan egia pixkat heldua gehala, gazte utziko diegu hitz egiten. Aurrera. Elkarrizketa. Beti nerabeak, Telmo, eta gu helduak izan da, helduak hitz egiten honek ezin zon horrela jarraitu, eta nerabeia hotxa nahi diogoman. Kaixo bikote? Kaixo. Ongetorri. Bueno, galderatxo batzu ditugu zuentzako prestatuta gaur identitateari buruz hitz egiten ari gehalako, bale? Da, horietako lehenengoa izango da, azaldu favorez, zer sentitzen den gaur egun nerabe zaro horretan? Nire ustez, nerabe zaroan, sentitzen dena da, kriston aldaketa edo aldaketa konstante batean zaudela, eta askotan, ez zera, urertua sentitzen. Eta nik uste, hori da gehien sentitzen dena, aldaketa bat. Aurkitzen ezean aldaketa bat, ez? Eta noren partetik ulertzen ez den aldaketa? Gehien bat, gurasoen gandik, eta baita ere, azken finean, jende helduaren gandik, notatzen da, hori, ez zaituztela ulertzen edo. Eta zuk baita ere, nire kasuan adibidez, nik neuk, ez naiz, ez ditut nire emozioak ulertzen edo nire sentimenduak orduan, ez dakit, helduen gandik eta baita ere, nire gandik ere, bai. Bai, hor bi aspektuak, esango ganduken, kanpokoek ez gaituzte asko laguntzen gu ulertzen, eta norberak ere momentu hortan ez du bere burua, ez, guztiz ulertzen. Zu iritzi bereko zara? Egia esan bai, ustet, jonek esan duen bezala, dela aldaketa arraro bat. Ze, aiatzea ume izetetiken derrepente gauza pilo bat sentitzea. Eta hori, batzuk handiken etzaitue, batzuk esateten da helduek eta gurasoek gehien bat, eta irakaslike bai, zurekin kontaktun daudenak, etzaituen ez ulertzen, daukeben eskusa honena da, handiken umizeala gauza batzutako, bakarri gauza batzutako, eta arazu daudeneako adibidez nahi debezuk heldue bezala jokatze. Baina, nik uste hori, helduek ez gaituztela ulertzen, eta horrek ez dula laguntzen ez, gure prozesu hortan. Eta hor, barrun sentitzen dezuena, ze sentimenduak diegien, tristura, asarrea, zer da? Nei pertsonalki amorrukin etorri ziten. Osea, da amorrue eta amorruek ez taiatze honin, hor pena atatzea ez. Eta ez dakit izangoan pena hori, igual ez ulertzina, azkenin, txikilezan ez dauzkezu, ez diztuzu hainbeste sentimendu sentitzen. Eta orduan, jatzea momentu bat, nera bezarun sartzea, eta derrepente daukezu hor, bola bat bezala, ez dakizula nun sartu emozioek edo ez dakizula hori irakurtzen, eta bola horrek, bum, ite honin, Eta igual, helduen partetik ez, jartzen diren espektatiba horiek, eta, ulertzerako orduan zailtasun horiek ez dute askori laguntzen, ez da? Hori da, zan dutan bezala, helduek daukeben ideia edo, igual da behaieke konbentzitzeko zure umi ez da hola gaizki. Ze askotan, ikusten malin badeu ze gaizki da hola, gurasuk ikusten malin badeu umie gaizki da hola edo, atatzea jo be, horrek importantziek kentzie, behaien barrune bai, importantzia hori kentzeko. Bai, zuen egonezin hori, beraien egonezina ere bihurtzen da puntu batean, ez? Bai, hori da. Aktore horien artean, irakasleak, gurasoak aipatu ditugu, nola eragin du
zuengan eragin edo aktore garrantzitsu berri honen presentzia, sare sozial eta sari naiz. Zer nolako eragina izan du nerabezaroan? Ez zuengan soilik, baizik eta zuen inguruko nerabeengan baita ere. Ba, nik uste sare sozialen naizen dela, pues, kriston desfasie. Eta azkenin, ez dakit, hain txikitatik erabiltzie sare sozialak indebe, ba, dana, sentimendu danak eta potentziatzie, eta hori, nik uste izan dela, como, dana desfasie, osea, hori. Orientatu baino gehiago agian desorientatu. Egin Bai. dute, ez? Eta gaina, helduek nola ez dituzten, bueno, hain bai, baina beraiek nerabezaroan ez dituzten erabili, bardun asko zailagoa izan da ulertzea nerabe baten egoera, oain, sare sozialekin, beraiek ez dutelako bizi. Eta arduan, hori, gauza berria denez, ez dakizu, ez da ere, ze efektu ditun da hori, ez dago, klaro, baina nik uste izan dela, hori. Bomba txiki bat. Hori, bomba txiki bat. Belaunaldi arteko talka hori, ez? Areagotu duen alde batetik eta bestetik nerabezaro hori nolabait oraindik eta gehiago, ez? Desorientatu duena. Bai. Baita hor, efektu hitza, esan du efektu, ze efektu nabaritu dituzue sare sozialekin dela zuengan eta edo zuen inguruko beste gazteengan? Aspektu asko daude hemen, orduan, adibidez, azkenean, sare sozialen bidez denak konektatu dago. Eta orduan, pues, esaten dezun dena edo denbora guztian zaude kontrolatu ez da. Asko gertatu da, pues, igual zu nahi ezula impresio bat eman. Osa, zaude behartuta impresio ona ematea denbora guztian eta presio hori daukazu denbora guztian, zen denbora guztian pues, mobilarekin edo sare sozialekin zaude, eta guztiekin konektatuta zaude, orduan esaten dituzun gauza guztiak, Hor gelditzen dira, ez? Hor gelditzen da dena. Baita hor, ideal bat igotzea egin du? Osea, denbora oro irudi bat erakutsi beharra? Bai, osea, denbora guztian, zerbait demostratu behar zu, orduan. Hori da, demostratu. Bai, denbora guztian demostratu, eta ez dizu guztien, zuzeran bezalakoa izaten, ez da zure izaera pues, ondo garatzen. Osea, zure berentako izaera ez duzu garatzen. Bai, ze demostrazio hori zuretzat izango bazan, ez? Bueno, norberaren da, baina da beti besteak, ez? Claro. Sareetan dauden beste guzti hoiei demostratu. Orduan galdu egiten zera azkenean. Jon, zuri entzunda, esan ulertzen dut, sare sozialek baldintzatu, ez dut izango definitu erabat, baina baldintzatzen dute neurri handi baten nerabearen identitate eraikira hori, ez? Bai. Zara, zu ados zaude? Uzet erabat baldintzatze bela, bai, eta eske nik pertsonalikitzen goet, egizan danei, afektatzei gula, ze jasotzitugu hainbeste estimulo, eta igual jasotzitugu 12 urtekin, eta zuk esan dezun bezala, 12 urtekin oindik, bueno, badalde batzuk, horia irizte zaio bela bomba hori, ez, esan duten alen emozioa. Baina, aiatzen zaizu hori, imagina, 12-13 urtekin, aiatzen zaizu, eta estimulo horiek sartzen, nik uste, oindik eta zaio dela aurkitzie benetan zuk ze sentitzezun, ze azkenin joneke aipadu, emateu danak sentiu berdeula berdine, danak jarritu berdeula bizi berdine, eta hori dana. Orduan, nik uste problema bat dela txikile eta txikile hotzitiot 13 urteko batei, sare sozial horiek ematie, ze azkenin hainbeste estimulu jasotzen da horiei, nik uste, oindik etzea ezautzen bastante, sare sozial horietan jakiteko zu zeintzean da, zein izein nahezun, da ez bestiek zein nahi zu izetia. Haze mezua guantxi botatakoa, zara ni guztote entzun beharrekoa, ez? Eta ausartuko naiz, ez? Agian hausnarketa bat egin ezkero, ez soilik zuengan, baizik eta zuen lagunen artean eman diren kontuak aintzat hartuta, uste duzue adin batera itxaron beharko genukela tresna potente hau erabiltzeko eta nolabait gaitasunak ezagutza eta tresnak garatu erabili baino lehenago? Nire ustez, hau ikertzen da, baina oraindik pues, ja ez dugu itxoingo ikertu arte. Orduan, nik ustez bai adin gehiago pues, berde bela nerabiek pues, mobile jasotzeko bestera pues, kriston dentonantia da. Eta orduan, bai, itxoin berko zan adin bateaino, baina baitare ezin da hori ekiditu, mobile emanin bertzai, azken nindara daukeu, eta emanin berda. Eziketa bat beharrezkoa da, ez? Eziketa bat beharrezkoa da, hori da, informazioa jasotzea, eta, bai, ezin da, mobila eta sare sozialak ezin dira kendu, baina haien
arriskuak eta ondo ezagutzea garrantzitsua da. Zuek adibidez hori faltan bota izan dezue, formakuntza bat edo, ez, esatea nola, zer gertatzen den, hori dena jasotzea, falta bota izan dezue? Nik uste gure generazioek, Jonenak tanerik, suerte txarra auki deula, ze lehenengotak ukitzen gea sare sozialak ukitzen edo smartphone ukitzen hasiratiken. Oin dauden txikileko indik nik uste salbaleikela, ze oiek ematen bali maiozu, horri buruz hezkuntza on bat, nik uste horrekin murriztu lezkezula efekto txarrak, sare sozialak eragite dituzten efekto txarrak, eta bueno, horretiken uste guri, gu gaizki harrapagaitula. Bai, zuek lehenak zeate, ez? Eta lehenak beti ordaintzen dute pixka bat beste guztiaren patua. Atzera begira gauzak beste lako, o beste egin beharko genituzkela uste dute, argi deula bai zeue, bai gu geu baitare, ze nik uste helduek ere ez ezagutza batetik jokatu dutela neurri handi baten, esan dezuen bezala, lehenengoa gara honetan ezitzen, eta nik uste gaizki egin deula neurri handi baten. Eta eskerrak zuek laguntza eskatu dezuen, eta garraxe egin dezuen, honela guk ez, konturatu izan gehala, esaten, ostras, ze pasatzen ari zaien gure gaztei, ze gertatzen ari da hemen, eta zer dan eman dieguna, ez? Orduan, eskerrik asko alde hortatikan, ze lan bikaina egiten ari zate, ze bestela igual oraindik hangu beste pare bat urte enteratu gabe pasatuko genduken, Bai, erabat. Bai, nik beste galderatxo bat nahiko nien egin, eta gurasoak hitz egin dugu sare sozialak, hitz egin dugu guk orain podcast hontan Pygmalion efektuaz. Honek esan nahi du guk askotan, ideaia bat balima daukagu gazte batekiko, gure semeekiko edo ikasle batekiko, eta honek ez du ikasi behar, adibidez. Zuen gana iristen da. Zuek sentitu dezue hezkuntzan, sentitu dezue zuen erabezaroan besten iritzi edo pentsamendu hori zuekiko? Nik pertsonalki hori sentituet. Adibidez, kasu batzutan izan daiteke, irakasle batek esatea, ikasle hau txarra da, ez dakiz zer, eta orduan hori barreneratzen duzu, baina nire kasuan adibidez, nik beti nota honak atea ditut, eta gurasoen gandik, irakaslen gandik, eta jaso ditut, piropoak, eta denbora guztian, ez dakit, oso listazara, ez dakit zer, oso azkarra, eta orduan honek, sortu ditu, presioa bezala, naiz eta nik ez jakin, ematen du, dena ondo egin behar dudala. Hori espero dela, ez? Hori espero dela, eta ez da hori egiten, ez dakit, ez ditu dela horrelako gauza ona jasoko. Espektatiba horiek bete beharra. Eta nik hori asko sentitu dut. Ze azkenen, ez, gora edo bera espektatiba horiek, espektatibak berez, beak, ez, egiten duia kondizionante bat, beste, gantza interesgarria gaina, esate, ez, ni betik esan dut, azuk seitun esan dut, baina niri pasazait goitikan eta presio ikarragarria, zen pixatzen dut orduan asko kosatuko zaizula faiatzea. Bai. Eta amaitzen joateko, aholkurik edo mezurik bota nahiko zenukete, orain nerabe zaroan barrena murgilduta dauden nerabe hauei orokorrean diote, sare sozialen inguruan edo bestelako kontuen inguruan. Nik diferentzien gaitut txikiek eta gure adinadokebenak edo pare bat urte gutxillo. Txikientzako favorez kasa egiteko gurasuei hori mobile atzeatzina eta azkenin hor asko eragiteu klasiek edo lagunek abertzeiteben. Orduan, ondo ikustet gurason hartine hitzeitie noiz eman mobile eta hori dana. Eta nire adinekoi esango niokena da, behilek irekitzeko, arazo bat daukeula, eta hori zindeula aztu, eta onja guretzako berandu bezala dela hezkuntza hori jasotzeko, baina ez da berandu behilek irekitzeko eta konturatzeko daukeun aparatu horrek gaizki egula, eta zehozeo beturelik eula. Arritzaldea entzulei, txikiak diozunean, 12-16 urte bitarte eta zari zara ez? Ez, txikiek mobile jaso baino lehenu, hainaiz, oientzako. Oin lehenko aldiz burruka horretan da biltzanak, mobila izan, zoiei esan animatzeko, ez dala... Ez hartzea, porque... Kasu egite pixka gurasoi. Adin hortan nahi nun mobile, nahi nun Instagram eta dana, eta oin saltet, oza... Ze adinetara atzeratuko zenuke, eta atzeraketa horretan oski ezik eta eman, baino? Nik 14 arte minimo. Baina 14 arte urte bitarte horietan
horri buruz hizkuntza ematen Horri buruz hitz egiten, Bai. hori lantzen, ez da hori desagertzea, esango ganduko Bai. eta gure bizitzatik hankentzea. Bai. Ez, horre presentzia handia izan dezala, baina hori, erabilera hori ikasten, ez? Eta zuk, Jon? Nik antzekue, baino baitare nik nera batei esango nioke, pues, azkenean hainbeste presio ukitzean da, hainbeste pertsona dauzkazunean zuri behitzen daula, nik usteet inberdana da, pues, saiatu zure bideiten, ez pentsatzen hainbeste ze pentsako ez dakit zeinek eta ez dakit nork, eta hori, pues, kontura zer daukezun, eta pues, zure izaera ondo eraiki, eta zure bidein, osea, saiau zure biditen, eta ez pentsatzen, hau iten bat nork ez dakiz ere esango, eta ora, osea, zure bidein, eta ez pentsau hori, besti pentsatzen bena. Ez da gutxi, Eta, no? Eta gutxi. Nik uste hori nerabe heldu guztientzako mezua dela. Mila, bai. Beren isiltasun hortatik garrasik ari zirela, ez? Eta badutela zer esan, eta hemen bi nerabe edo gaztetxo hauek argi hitzen egin dutela, ez? Bai, eta nerabea ez da izatea ume bat, baizik eta gizaki bat izatea, eta helduzentrismo montatik pixkatatera barra daukagu, eta denona hotxa entzunten eskerrik asko bikote, gure gana etortzagatik, eta espero dugu beste batean ere, holako sola salditxo bat izatea. Mila esker. Zuei. Vitamina dosia. Azer nolako mezuak eta ikasketa eman diguten gaurko gonbidatuak, ez, Maitane? Eski kontuatu barra ikasi barra dukugula denongatik, eta denok gara irakasleak eta denok ikasleak, ez? Bai, ni uste isiltasun hortatik, garrasika ari direla, eta badugula zer entzun. Eta bueno, Telmo, ni lehenko vitamina dosia emateko gogoratu hitz egin deguna. Nerabe bat bere etxe propioa eraikitzen aridan unea da. Eta guk egin barra daukaguna heldu bezala da supervisioa eta limiteak. Eta supervisioa baino eraikiera beraiena da. Eta eraiki beharko dute, eta eraikiko dute beraiek ahal dutena eta ez guk nahi duguna. Alaxe da. Eta barruko ahots hori entzun behar dute, ez? Eta kanpoko zarata hori albezain beste aldendu, eta kanpoko zarata horretan argi eta garbi utzi dute sare sozialen adibidez estanda honek zer nolako eragina izan duten beraiengan. Beraz, garaiz dabiltzatena bintzat mezu garbia utzi dute, eta itxaron adin batera ezagutza gaitasun eta tresna batzuk izatera. Ze ordun izango dira aberazgarriak tresna guztia, Bai, berez? ze obratan daude, eta Hori obratan da. dagoen pertsona batek ezin du lana ondo egin, ez? Hori da, orientatu, baino gehiago desorientatu egiten dute, eta hori ikusi dugu azkenengo hamarkadan, eta zoritxarrez helarazi digute, ez? Beraiek pairatu behar izan dute, guk heldutasun ontatik ikusten gai izan ez garen hori, ez? Erabat. Beraz, ikasi dezagun iraganaz, eta eraiki dezagun etorkizun osasuntsuago bat, orainan ekinez. Eta hori kontutan hartu behar dugun bezalaxe, hartu behar dugu Pigmalion efektua, ez? Eta kontu handiarekin ibili zer nolako mezuak helarazten dizkion gure txikiari, batez ere eraikira, identitate, autoestimu eta balore eraikira sutsu horretan baitan dagoenean, ez? Askotan diogu hitzek errealitatea sortu dezaketela, errealitatea sortzen duten bezalaxe suntxitu dezakete errealitatea. Eta oraindik eta nerabezaroa itxaso zakarrago bat bihurtu zentzu horretan. Beraz, tentu handiarekin ibili, irakasle, guraso, bestelako ezitzaiok, nola hitz egiten diogun gure txikiari, eta naiz eta helburu edo intentzio honenarekin izan, kontu ibili beharreko gauza da, ez? Ze beste podcast batutan ere esan dugu eta hitzak ez ditu haizeak eramaten. Eta pentsamenduak eta sentimenduak ere ez. Eta gure sinismenak beste pertsonekiko efektu bat dute. Eta horrekin kontuzi behar dugu ze horrek bestela bere identitatearen eraikiran ala bai eragin egingo du. Eta zergatik egingo du eragin? Orain arteko gizarte honetan behin eta berriz egiten dugulako balorazio bat bestei zer egiten dutenaren arabera, konduktaren arabera, baina ez zer direnagatik. Gehiago hasi bargea baloratzen ez, gizakio orok guztiak, helduak eta gazteak, gu garen hori nahikoa dala, eta gero jungo gehala garen hori ez, etxe hori jungo gea nahi dugun forma hartzen, baina etxe guztiak dia beharrezkoak. Eta hau argi eta garbi izan behar dugu, ze hau teorikoki asko esaten dugu, baina gure gaztei beste zerbait iristen zaie, eta badakite gaur egun txaletak izatea eskatzen ari garela. Hori da, lehen etxi ezagun izan, eta ez horren beste eduki.
erabat. Eta hortarako, hemen da gure txokotxoa, zuek izan ahal izateko, eta hurrengoan ikusten gara. Urren arte, famili, altxaburua eta... Sentitu. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxakonde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.